Ez dituzte jantzi kaleak oraindik itxaron. Hartu zure gauzak bagoaz hemendik zeharo. Euri asko egin du putzua oraindik hortxe dago. Baina udara esku bat eskuan egan. Argizpi txiki bat zara, hemendik harako algara. Etorri nirekin zatoz hona gora, hemen denok gaude batera. Udara, udara, honaino heldu gara. Udara, udara. Lainoak zerura, zuzure lekura ondo dago. Ondarra itzultzen da, ondarra zego.